Maite ditut, maite, gure bazterrak, kantatzen genuen behinola. Eta halaxe da izan ere. Arreta handiz, aritu gara geure bazter pertsonalak zein kolektiboak deskubritzen, maitatzen, zaintzen. Zatoz, eser gaitezen parez pare. Zatoz eta kontaidazu nor zaren, zer duzun, nondik zatozen. Kontaidazu zer posten, mintzen, lasaitzen, amorratzen zaituen. Itzegin dezagun aho bizarrik gabe, epairi gabe. Itzegin dezagun elkarren doaiez eta gabeziez, erraiez eta erroez. Eta erroak lurrez estalita genituela ohartu ginen. Makurtu, eskuak basaztu eta pentsamendu feministaren bibliografia atera behar genuela, berrirakurri, berridatzi. Aitzinekoen pentsamendua geureganatu behar genuela, baina baita bizipenak ere. Gure izekoen amen eta amamen argazki zuribeltzekoak, eskutitzak, objetutxo pertsonalak, edo memoria historiko propio bat berreraikitzeko ezinbestekoak diren piezatxo hoie guztiak. Geure begiradaz beste bat, egiten ahalegindu gara aldian, ikuspegia zabaltzen, eta arreta puntuak zentratzen, zabaltzen. Leitzan hasi, eta Tolosatik, Ondarrutik, Berriozarretik gaurdaino. Pantailaz, bestaldean, zaudeten kide guztion herriotaraino. Eta maite ditut maite kantatzen genuen bai, baina harrezkero eraldatzen joan gara pixkana. Eraldatzen joan gara gu, eraldatzen joan da jendartea, eraldatzen gure borroka eremuak, eta ez dugu autokonplazentzian erori nahi. Horrexegatik abiatu gara aditz berrien bila, aurtengo topaketetan, ekintza berrien bila. Transformazio prozesu etengabe honen baitan, orain artean zapaldu bako kokalekuetara eramango gaituzten praktika berrien bila. Arakatzeari ekin diogu beraz. Eta arakatzea zer da? Esploratzea, miatzea, aztertzea, analizatzea, impultsua atzeko bidean pausotxo bat egitea da arakatzea. Elkarrekin eseri eta pentsatzea, kuestionatzea, eztabaidatzea. Arakatzea barrura begira jartzea da. Nork bere buruari, nik zuri, zuk niri, guk haiei haiek guri. Barrura begiratu eta geure argigunen eta ilunpeen artean aztamuka ibiltzea da arakatzea. Deseroso sentitzea eta deserosotasun horiekin guztiekin zer egin erabakitzea. Araka ditzagun ba, gure bazterrak, gure ertzak, gure izkinak, gure mugak, bazter partikularrak eta bazter konpartituak, bazter ezagunak zein ez ezagunak, bazter kontraesankorrak, bazter gatazkatsuak. Araka ditzagun gure lagunarteak, militantzia esparruak, auzoak, herriak, eta errepara diezaiegun dagokigun ardurarekin egunerokoan zeharkatzen gaituzten harreman kolonialei. Errepara diezaiegun gure praktika linguistikoei eta kulturalei. Dekolonialetan ere aditu bilakatu behar alzarete orain, galdetuko digute akaso, kolektibo arrazalizatuetako kideek, arrazoierekin galdetu ere. Irakurtzea ederto dago, baina hausnartzen duzun edo duzuen hori guztia lurreratzea da eskatzen dizueguna. Praktika antirrazistak abiatzea. Eta isildu egin beharko gara tartetxo batez, eta mugitu arakatzen segi. Gure bazter miresgarriak eta ez hain miresgarriak, gure bazter privilegiatuak. Isildu, arakatu eta entzun. Bazter horma batetik bestera joan etorrian dabiltzan berben sakoneko esanaiak, arrastoak, oihartzunak. Bazter. Baztertzaile, baztertu, bazterreko, baztergile, bazterzaleak garagu. Bazterrak lotu nahi ditugu, bazterren erdigune bat erdigitu gabea, erdibituko diren bidez osatutako zirkuitu bat. Gu gara tarteka gu eta tarteka ura. Gure barruetako lanbroaren ura, gura zeinez gura. Gure egiten dugu ardura, bakea dirudien guda. Hauteman daiteken helmuga, badator, heldu da, duda. Kaleidoskopio bat mugimenduan. Elkartzen gara borroka batean edo elkartzen gaitu kondizio batek, eta ukitzen ditugu elkarren ertzak. Batzuetan gertuago, besteetan urrunago. Batzuetan gardenago, besteetan lausoago, zailago, ikusezinago, korapilatsuago, ago. Nago ezin dugula dena ikusi, eta horregatik begiratzen dugula denera. Besteak ikusten saiatzeko, entzuteko, sentitzeko, ulertzeko, indarrak batzeko, elkarrekin sortzeko, ekografia bat gurea, gutako bakoitzaren barrenena, guk osatzen dugun taldearena. Mugimendu bat baikara, mugitu gaituzte,
Mugitzen gaituzte, mugitu gara, mugitzen ari gara, ez gaude geldi, ez gara geldituko, ez gaituzte geldituko, ukorik ez garenari, ukorik ez garenari. Aurrera egiteko atzera begiratu behar bada, aldugula bintzat, 360 gradutan begiratuko dugu, zirkulu baten forman. Borobilak ez duelako ertzik, ertz asko dituztelako norbele egi borobilek. Bizitza zirkularra bada, gure borroka, biribila, bila jarraitzen dugu, ikasten eta desikasten hasten. Eskatoz, azpirago nor dagoen neurtzera, azpiak astintzera baino. Zapaldu eta zapaltzaile mugez harago begiratu nahi dugu. Elkarrekin bizi gara, elkarrena bizi dugu eta eskuz esku egin nahi dugu bidea. Emantzipaziorako bidean, zu eta ni, gu eta haiek, bera eta gu. Ez gara zapalduenez ari, zapalkuntzez ari gara. Gu guztion eta gutako bakoitzaren zapalkuntzez. Ez gara zapaldu bakarrak. Ez dira zapalduak bakarrik. Ez dira zapaldu bakarrak. Ez gara zapalduak bakarrik. Ez gara zapaldu bakarrak. Ez dira zapalduak bakarrik. Ez dira zapaldu bakarrak. Ez gara zapalduak bakarrik. Ez gara zapaldu bakarrak. Ez dira zapalduak bakarrik. Ez dira zapaldu Ez gara bakarrak. zapalduak bakarrik. Elkarrentzun eta elkarrekin egin. Sinismenetan, ekintzetan, taldeetan, inguruetan, garenean arakatu nahi dugu eta gu eskaren horiei entzun. Egon eta egin, pentsatu eta gertatu, irudikatu eta gauzatu. Egitera, gertaraztera eta gauzatzera gatoz. Teoriatik praktikara dagoen bidean belztu nahi ditugu oinpeak. Identitate desberdinen ahotsak eta bizipenak elkarlotu nahi ditugu. Burujabetza feministarako bidean elkartu egin nahi dugu. Berrantolatu, birkokatu eta aliantza berriak sortzeko prestatu. Arakatu eta astinduko ditugu gure bazterrak, eta lanbroa argitu hala aurkituko ditugu bide eta bidaide berriak. Maite ditugulako maite gure bazterrak eta ezagutzeko ditugun beste guztiak. Eskerrik asko. Ez da makala izan onaino ekarri gaituen 18 urteko ibilbidea. Ez da erraza izan topaketa hauetara arteko bidea urratzea. Sindemia, muga eta murrizketen erdian, militantzia konfinatu nahi den garaian, eztabaida kolektiboaren alde egiteko apostua egin dugu. Gure begiradaz beste bat egiteko, hemen gaude. Berriz ere, gorputzak, buruak, barruak eta erraiak azaleratzen. Beldurra, burbuia nuklearrak eta bakartzea ezarri nahi diren uneotan, Bilgune Feministako kideok erakutsi dugu indar bat badagoela hor. Indar hori gu geu garela. Zorionak eta eskerrik asko bihotzez herriz herri gaurko topaketak posible egin dituzuen guztioi. Leitzan jaio ginen, berdintasunean oinarritutako Euskal Herri hura amets. Eibarren egituratu genuen gure lan esparrua. Bilbon gatazkaren konponbide feminista maigaineratu. Tolosan jantzi ginen, subjektu politikoen eztabaida biluztuz. 11 egiteko elkartu ginen berriro Leitzan. Burujabetza feminista ipar, lidergotza kolektiboen joskuntzan murgildu ginen Ondarrun eta Berriozarren. Emakume abertzaleon topaketa feministak izan ditugu elkargune. Elkar sentitu, gure oinarrizko hiztegia idatzi, gure gorputz kolektiboa irudikatu, eta aurrera egiteko arnasa eta argia hartzeko. Lanbro artean ibili gara gaurkoan ere, Euskal Herriko txokoetan, gure bazter miresgarriak eta ez horren miresgarriak arakatzen. Jakin badakigu hau ibilbide baten jarraipena dela, praktika feministatik sortu den ibilbidea, komunitate politikoak arilkatu asmoz, gure jarduna egokitu eta elkarrekin boteretzearen bitartez eraiki duguna. Ibilian ikasi dugu gure errealitatea hainbat zapalkuntzen elkargunetik irakurtzen. Ulertu dugu euskaldunak, langileak, boierak, transak, migratuak, gazteak, adindunak garela, herri txiki honetako emakumeak, anitzak bere osotasunean. Horregatik, erantzun eta egitura zurrunetatik aldenduta, formula amaitu gabeen bila jarri gara. Hil egin gara, behin eta berriz hil, behin eta berriz berpizteko eta gu izateko, gutasunak egiten gaituelako libre. Arakatu eta miatu, etengabe gabiltza begirada eta praktika zabaltzen, gure bizitza pertsonal eta politikoa uztartzen, heterosexualitatearen araua ezpaian jartzen,
gure arrazakeria biluzten. Elkarren ondoan, elkarri begiratuz, dezentratuz eta mugituz egindako bidea izan da. Apurka eta pauso sendoekin egindakoa, gure iraultza txiki handiek miresgarri egiten gaituzte. Herri hau altxatzeko, bagara bai, bagara nor kantatu genuen Valladoliderako bidean, libre ezin, aske gara. Baditugu kantu berrietarako oinarriak, hildoak, proiektuak, antolatuta gaude, desiraz bustita, subjektu intsumituak gara eta bagoaz. Hortzi mugan da, elkar zainduko duen aberri txikia, feminista eta gure eskuz josia. Emantzipaziorako bidea askotarikoa da, eta gurea partekatua izatean nahi dugu, aliantzak oinarri hartuta. Baina aliantzak behetik gora eraiki behar dira, gatazketatik ikasiz, elkarra aitortuz, aniztasuna kontzienteki landuz, gure arteko desorekak ezkutatu gabe. Kritika dekolonialak, marko eta formula berrien bila jarri gaitu. Eta horretan ari gara, aurrerantzean komunitate hurbilen askotariko emakumeak nahastu, korapiatu, endredatu eta elkarrekin etxean kazgora jartzeko lanekin goaz bueltan. Burujabetza feministarako bidea emakumeon bizitzetatik abiatzen da, eta ez dago errezeta bakarra. Dimentsio berriak barnebildu behar ditugu agenda feministan. Mugimendu feministaren potentzial kritikoa indartuta. Bazterretatik borrokak artikulatzeko ari gara, dena aldatzeko ari gara, azaleko berdintasun faltsurik ez dugulako onartzen. Euskal Herriko mugimendu feminista, antikapitalista, antiarrazista eta euskalduna dugu helburu. Distopietatik utopietarako arrakaletan topatuko gara. Bidea egiten badakigu, Lanbroa artetik eta sasi guztien azpitik. Gora borroka feminista eta gora bilgune feminista! Eraldatuz joan gara gu, eraldatuz joan da jendartea, eraldatuz joan dira gure borroka eremuak. Etenik gabeko eraldaketa prozesu honetan, gure begiradaz beste bat egiteko, erraiak azaleratzen ari gara berriro. Euskaldunak, langileak, boierak, transak, migratuak, gazteak eta adinduak gara herri txiki honetako emakumeak. Formula amaitu gabeen bila, gure arrazakeria biluztuz, markoa desentratuz eta mugituz. Araka ditzagun beraz gure bazterrak, bazter partikularrak eta bazter konpartituak, bazter ezezagunak, zein ezagunak, bazter kontraesankorrak, bazter gatazkatsuak. Araka ditzagun gure lagunarteak, gure militantzia esparruak, gure herriak, eta errepara diezaiegun, dagokigun ardurarekin, egunerokoan zeharkatzen gaituzten harreman kolonialei, euskal subjetua zabalduz, gure lurraldeak defendatuz eta komunitatea josiz egingo dugulako bidea. Maite ditut maite, gure bazterrak lanbroak, ezkutatzen dizkidanean. Maite ditut maite, gure bazterrak lanbroak, ezkutatzen dizkidanean. Zer ezkutatzen duen, ez didanean ikusten uzten. Orduan, hasten baina ez, ezkutukoak, nire baitan pizten diren bazter miresgarriak ikusten. Burbuia nuklearrak, beldurra eta bakartze garaiotan, inoiz baino beharrezkoagoa dugu antolakuntza feminista. Euskal Herri burujabe eta feministara bidean elkartuko gara.